Eder, arratsaldeon, ongi etorri. Arratsaldeon. Eder, leloari erreparatuz, ikusten zaituztegu? Bueno, emateu aizatela ikusten pixkanaka, hau ez da egun batetik bestea ikusten gauza bat. Hau pixkanaka egitean bideo bat da, eta nik uste bai ez aidala lortzen ikustea, baina hendikan asko gelditzala baita ere. Esan duguzu, nerabezaroan gaizki sentitzen zinela, nerabezaroan umetan? Ez, nik umetan enun euki inongo arazoik, bizinitzan herri txiki baten eta herri hortanakan bizimodua nahiko ondo namakin, baina gero gorputza aldatzen hasi zanean nik konturatzen nintzen enula bestiak bezain ondo bizi gorputzan aldaketa hori, adibidez, dutxatik ertetzekoan amak esatezin igual, biolin formia hartzen naizea, gitarra formia hartzen naizea, eta nahi etzin batek erraixik iten. Kontura nintzen titiak azten hasi zitza iskitenean, batea bihurtu nitzala, arrautza formia hartzen hasi nitzala, eta amamak da hori ikusi zuenean, erregalo zizkien tirante batzuk bezala, ite zuenak hola jartzeko. Azkarra zuzentzeko, ez da? Hori da, eta nahi etzitzaiten bate gustatzen tirante horiek ibiltzea, hilekua etortze zanean, ja automatiko ikastolan nintzen juten, ze oso gaizki pasatzen nun, baina ez dakit nik hori banekin zehozeba zehola horretzina kuadratzen, baina enekin izena jartzen. Eta gero pentsatzen hon, emakumea izateko modu asko daude, eta ez dakazu zertan izan emakume femenino bat, baina ez dara etzin betetzen horrek. Eta orduan hori izan, badakit hemen zehoze badaola, baina ez dakit honi izena jartzen. Eta zu denbora pixkanaka aurrera joan ala maskulinizatzen edo hasi zinen? Bai, baina etzan izan autu bat bezala izan zen zerbait, nahiko inkonstenteki inuna, eta oain behitzezula atzea, bai topatzituzu evidentzi batzuk bezala. Zergatik zen, ez da? Hori da, ni adibidez udalekuta junitzen, eta nakan alde bat errapauta, eta udalekoetan erabaki nun buru osoa rapatzea, eta hori izan zen azkenengo aldia hile luzia eman nuna. Nik, sentiu nun kriston askatasuna, kriston liberazioa, eta esan nun, hemendikan aurrera hile motza eukitzen segitukoet, baina etzan ja, badakitelako mutila naiz, etzi joan hortikan baizik, eta hilea moztia nahi dut, eta eskerrak moztu duten, pixkat gehiago hortik. 2015an ere zure buruari erronka bai jarri zenion, txandalarekin du zer ikusia. Bai, azpeiti ezautze dudanok pixkat nolako herria dan, eta itxuria izemateko garrantzia emate zitzaion, eta nera bezaro bete-betian garrantzi hori oso presente zeon. Eta nik ikusten nun gelan bestian pare eoteko baitaren nik femenino hori izan berko nula bezala, eta 2015an erabaki nun enula nahi jaztia txandala soinketa kanonean, baizik eta nahi nunean. Eta 2015an urte berriakin batea hartu nun erabakia hori izan zen. Hemendik aurrera jantzikoet nik nahi detenean, eta soinketa kanonean bakarrik. Eta klik bat etorri zitzaizun, 17 urterekin, ez da? Bideo bat ikusi zenuenean. Bai, ja hor egia da zurrumurru nakana gerota handiua zala, eta igual falta zitzaitela azkenengo bultzadatxo hori. Baina akordatzen naiz adibidez, ni batxilergo bigarren mailan egon, eta ikastolan nita azkenengo kurtsokoak ite deu show bat bezala. Eta show horta junitzen gonatuguakin, nola kriston eskotiakin, areta bestia, da akordatzen naiz etxea bidean lagumati, gelako bati esan niola, travesti bat bezala sentiu naiz. Eta geldu zitzaiten nola pixka raro behitzen bezala, nola travestian neskiazea, eta ez baino, ja hor banakan zerbait esaten nuna. Eta justu hori izan zen Euskararen egunean, handikan pare bat astea hola ikusi nun bideo bat, esan nun, bale, oain entenditze eta baina entenditze ez dituten gauzanak, da izan zen pixkat puzleanak bere lekun jartzia bezala. Baina gero hortikan konta nune arte, denbora bat pasatzen, azkenean zuke berdezulako hori dana asimilatzea. Eta noiz izan zen hori? Denbora esaten duzu zenbat denbora behar izan zenuen zuk asimilatzeko? Justu urrungo hastean izango gutxo gara bera 4 urte inula transitu, eta abendu erdialdetikan otxail bukaera arte hola. Eta zer da transitoa egitea? Guk transitu egitea esate jau
gizartean emakume bezala bizitzetikan gizonezko bezala bizitzen hastea. Horri esate zaio trantsitu soziala bezala. Hor gero badaude pertsona batzuk izena aldatzea erabakitzeuenak, eta normalian erderaz hitzaiteuen jendeak, guk adibidez etxean ika, noka hitzaitetikan toka hitzaita pasatzea, nizerrakit, gorka izatetikan miren izatea pasatzea. Pixkat aldaketa horren hasieria bestela esate zaio. Eta zure transitoa nola bizi izan zuten zure ingurukoek, etxean edo lagunek? Nik uste nahiko natural. Egia da, azkenean ez dela gauza bat, egia gerota ikusgarritasun gehiago dakala eta zenbat eta hots gehiago eman jende gerota gehiago entenditzeuela, baina nik nakan ingurun etzan izan zerbait problematikoa. Eukiditut jendia, asko harritu dana, batzu baduen dikan ikuste ez duenak, baina orokortasun baten nahiko harrera hona aukinon. Eder, zu transitu egiten hasi zinenean garai hortan Kailersun diren berak bere buruaz beste egiteko garai hori izan zen eriotza, garai hura zen. Horrek zer eragina izan zuen, zuregan? Nei eragintzin batiz bat, ni hor momentu hortan informazio bilen, ze esaten nun, oin ja badakiz zer da, baina hau nundi joa informazio gehiago berdet eta gehiago berdet, orduan alde batetikan ekarrizun informazio gehiago ukitzea, justu baitare garai hortan Krisaliz Euskal Herria izatetik naizen izatea pasau zen, orduan horrek edabidetan ekarrizun informazio gehiago ekartzia, eta geroian meikun aldetikan protokoloa aldau gintzuen. Ze leheno protokolo zaharrakin psikiatrian neumertzen nun 2 urte, derrigorrez. Eta hori oso luzia da, hori tortura bada. Eta orduan ekarrizun horrek protokolo danak aldatzea. Orduan, nahi harrapauzina justu protokolo berriak eta izan nintzen lehenengotakoa protokolo berriak egin. Hasi zana, orduan, leheno 2 urte psikiatrian neumer bali mazen nun nik behin bakarrik jun nintzen psikiatriana. Horrek izugarri azkartu zuen prozesua? Bai, hori da, nik jun nintzen ekainak 12 baten gurutzeta, eta azaroak 24 hormonatan hasi nintzen. Nik 6 hilabete azpitikan ja hormonak nazkan. Beraz, eriotza batek ekarri zuen aldaketa, ezta? Bai, eta baita ere jarri zitzaigun aukeria mutilai obulu kongelatzeko eta neskai espermatozoideak. Holak noizbait nabalin madeu gurasoak izatea eta nabalin madeu gure tikitia aukera hori ere eukitzeko. Zuk izan nahi duzu? Zuk guraso izateko amets hori badukazu? Bai, bezala naiz, ez oain eta trantsitu ingurutikan betidanik esan izan dut guraso izatea nahi dutela eta 2 ume nahi dutela. Eta hau dana izanean azkenean esan zitzaigun, hormonak hartzen haste balin mazea hilekoa geldiungo zaizu, orduan nabalin mazu asegurauta eukitzia ondo, hobezu obulu gordetzia. Eta gordeta dauzkazu? Bai, 11 obulu dazkat gordeta. 11 obulu. Esnatzen nahi nitzala, anestesian txoro horrekin, meikuk esan zin 11 obulu, eta esanen, nik ez ditu nahi beste ume. Baina badezpada, Bai, egia da, azken finean, gero norberak erabaki asko hartu behar dituela. Bai. Bakoitzak erabakiko du nola egin bere transitoa, ez da? Bai, gero egia da badaola patroi bat eta asko patroi hori segitze duela, baina normalian izatea izena aldatzea, jende gehiena hormonatan hastea, gero etortzea ebakuntzak, eta pixkat hori da nahiten izan bitartean baitare DNI-a eta papeleuak pixkat zuzentzea, baina horiek lau horiek izatea normalia nola ardatzak. Eta zer modu zaude, gaur egun? Gaur egun ondo, ez dagat inongo problemaik kontatzen naiz juten pankarta batekin, baina bat emate zautze bali maet. Azkenean, esatea, zu noiz ertentzinan armaiotik ez armaiotik konstantek ertetzea, topatze bali maituzu lagun batzuko berria ite bali mazu are bestia, bakizu momentu baten konta hori berko jozula. Orduan, gaur egun, hori ondo bizidet, naturaltasunez bizidet, eta iruditzeza baita ere guk zenbat naturalo bizi, jendeak oaindik eta naturalo hartzeula. Orduan, hori nisaiatzen naiz esplikatzen gauzak bizi dituten bezala,
eta ingurukoakin ondo, inungo zentzu hortan problemaik ez. Naizen elkarteak, zertan lagundu dizu? Jo, naizen elkarteak saretzen lagundu digu pilo bat. Azkenean, zuk kalbario hontan danean bakarrik zedet eta esatezu, jota hau zer da, nondik, oin zein berdet, ez? Bale, ja kontura ozea mutilazea, eta oain zer, ez? Da batea irekitze zaizu arrakala handi bat, emateizu kriston bertigoa. Eta nahi lagundu dizentzu hortan ez dautzen nire negoera berdinean dauden pertsonak, eta gero, ja zuk zure bidea aurra di joan einean, konturatzezea leheno zuk laguntza hori bertzenun bezala, azkenean ailatzala momentu bat, zuzean laguntza hori emateona. Eta gero, hori da, familia handi bat, bere pozak da bere penakin, baina laguntza handi bat izan da azkenean. Eta zu orain ume eta gazte askorentzat erreferentzia izango zara? Bai, eta pozgarria iruditzen zaiz azkenean hori, azkenean transitu itia da esatea, bale mutila naiz, baina gero bildur pilo daude esanet, eta bildurroi danak pasauen berdituzu, nik transitu hasieran ez nuen autobusian hitzeiten, komun publikotan nintzen juten, esanet azkenean daude bildur batzuk eta konturatzezea pixkanaka bildurroiek gainditu iteituzula. Ni gaur egun polideportiboan mutilan komunetan dutxatzen naiz eta ez dut ibiltzen gantzontziloik eta ezerre. Ni hori gaur egun, oindala 4 urte esateziazun eta enizun sinisten. Orduan, bada baita ere zure bildurrak pixkanaka gainditze hori, orduan, hori ikusita eontziala pare bat udara ondartza zapalduren una egiten, eta ikusita gaur egun aldagelatan aldatzea katela inungo problema ipe, ikustezu baita ere, zenbat bildurtze duen eta zenbat gainditu diten, eta zenbat gaindituko dituen. Orduan, hori dana prozesu baten parte dela iruditzen zait.